Goizeko ordu bata eta 52 minutu, pronostikoak beteta 22 eta 21 irabazi diete Salaberriak eta Gaskuek Amiano eta Eskirozi Irungo Urantzu pilotalekuan. Aipatu moduan, Salaberria eta Gasku ez ziren favorito eta ez dute hutsik egin 1017 pilotakadako norgehiagoka batean, egia esan pilotakada askoko partida izan da, gaurkoa salbuespena izan da, 1000 pilotakadetako partidak ez baitira askotan izaten, baina gaurkoa alaxe izan da eta goitik beherako bi partida izan dituzte gaur Irungo Urantzura hurbildu diren pilotazaleek, biak ala biak, 22 eta 21 emaitzarekin amaitu baitira. Gogora ezagun aurreko jardunaldian batetik Salaberriak eta Gaskuek irabazi egin zietela Agirre eta Morga Etxebarriari, Agirrek Peña ordezkatu zuen batetik eta Morga Etxebarriak Ruben Salaberri, eta irabazi egin zieten, eta bestetik Endaian Amianok eta Eskirozek Dario eta Loza liderrei irabazi zieten. Beno, partida ez da bat ere ongi hasi, Salaberria eta Gaskuerentzat, 9 eta 2 aurreratu dira Amiano eta Eskiroz, aurrean Amiano bizi ikusi dugu, tantoa gamaitzeko erraztasun handiarekin, sendo, eta aldiz, Gaskue atzean zin nabarmen aginduz, Eskiroz egoki, baina gero berehala eman diote buelta, hor Salaberria jada jokoan sartzen hasi denean eta efekto gaiztoekin min egin du. Unai Amian hori ere lehen da biziko bi tantoetan batez ere hankazulo desente ikusi dizkiogu defentsan, ikusten ari gara oraindik ere ezkerrez eta hori bere esku indar zuena, bere esku honena horixe dela ezkerra, baina ikusten ari gara nola tarteka kosta egiten zaion horrekin defenditzea eta hor mina egin die, baina berehala hasi da erasoa, baina Salaberria jokoan sartu denean gauzak aldatu egin dira, min handia egin du eta 12 eta 9 aurreratu dira lehen etenaldira, hala ere ez dute amore eman Amianok eta Eskirozek hortxe borrokan jarraitu dute eta hor markagailua oso berdinduta joan da, une hor oso berdinduta, batzuek galtzen zuten tarteka besteek eta ikusten zen partida fisikoki geroz eta exigenteago egiten ari zela, tanto luzeak izan dira, pilotakada askokoak, lan asko egin behar izan dute lau pilotariek, eta, ia da, bigarren zatian esan nuke bi atzelariak fina aritu direla, batez ere Andoni Gaskuek gorakada egin du eta agindu du atzeko kuadroetan gehien bat, baina Eskirozek ere ongi eutsi dio, oso pilotaria da Josu, eta halako partidetan erakusten du hori 18 eta 17 aurreratu dira bigarren etenaldian Salaberria eta Gaskue, eta, azkenerako 21 eta 20 ziren Salaberria eta Gaskue aurretik, baina erori egin zaio pilota bat nabarmen Gaskueri hor jada ikusten zen edo zeinek irabazi zezakeela, zegoen bat ere argi, eta azkenerako Eskirozi ezkerrez pilota gain xamarrera etorri zaio, txapara joan eta ondorioz garaipena Salaberria eta Gaskuerentzat izan da garaipen garrantzitsua, Salaberria eta Gaskuerentzat, azkenean 6. puntua eskuratu baitute gaurkoan, eta, hori inolako zalantza, ez barkatu, 7. puntua Salaberria eta Gaskuerentzat, hori da, 5 jarraituko dute Amianok eta Eskirozek, baina gaur gainera Salaberriak eta Gaskuek irabazita playoffak bermatu dituzte eta ikusiko dugu, oraindik ere beste 3 partida geratzen dira, eta ea lehen bi postu horien arteko borrokan egon daitezken, naiz eta ez duten bat ere erraza izango. Gogoratu beraz,
Salaberriak eta Askoek 22, Amianok eta Eskirozek 21 Irunen.